Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur hemen gurekin izango ditugu Komisiones Obreraseko Joseba eta Leire. Eta ondoren Iker Ganuzarekin hitz egingo dugu. Bera, Akelarre pelikulako ekoizlea da. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak gaueko aisialdiaren itxiera 12etara aurreratzen dela dio, eta botelloia murrizten dela. Argazkian ingurune naturaletako dibertsioa irudikatzen du, eta Nafarroako aisialdi eskaintza zabala nabarmentzen du. Horretaz gain, Gorenak Juan Carlosi kautelazko neurriak ezartzea baztertu duela azpimarratzen du azal honek, leku ez ezagunean dagoelarik. Gai aldatuz, gehiengoak udal gerakina izateko itunari uko egin diola jakinarazten du, eta 0-3 urtekoen itzulera aurrez aurre eta bizikidetza taldeetan izango dela ere jasotzen du. Bukatzeko, bi elkarrizketa nabarmentzen ditu. Lehenengoa, Kike Dominguez, Helvetia Anaitasunako entrenatzaile berriari, eta bigarrena, Jasone Garzia, Beiruten biziden kooperante nafarrari. Diario de Navarrara pasa gaitezen. Titularrak hezkuntzak 0-3 urteko zikloa barne hartzen duen ikasturtearen hasiera presentzialaren alde egin duela jasotzen du. Argazkian, aisialdi segurua ere badela nabarmentzen du. Horretaz gain, Kalbok Podemosi errege emerituak ez duela ezergandik ihes egiten esan diola ere aipatzen du azal honek. Bestalde, Nafarroan COVID-agatik positibo ematen duten erdiak asintomatikoak direla jakinarazten du. Eta gai aldatuz, arropa eta oinetakoen 75% ez dela edukiontzi egokian uzten ere azpimarratzen du. Azkenik, futbolean Osasunako bazkideen 81,6% itzulketa aukeratzen duela nabarmentzen du, eta torrori tarte bat eskaintzen dio gaurko azalean. Gara ikustera joango gara orain. Titularrak dioenez, 300 kasuen kota gainditzen da, Bilbo eta Gasteizeko goraldiekin. Argazkian, Euskal Herrian monarkiaren amaiera eskatzeko egindako mobilizazioak nabarmentzen ditu. Bestalde, 81 presok baldintzapeko askatasunean egon beharko luketela jakinarazten du Garak, eta gai aldatuz, Beirutek hildakoak kontatzen jarraitzen duela aipatzen du, metatutako nitratoaren erruz. Horretaz gain, eurogunearen errebote ekonomikoa jada izpide dela ere jasotzen du komunikabide honek. Eta bukatzeko, 15aldian arituko den Marina Herbas musikologoari eskaintzen dio tarte bat. Berriarekin goaz. Titularrak dioenez, Nafarroak talde iraunkorretan antolatu nahi du haur hezkuntza irailetik aurrera. Gai aldatuz, argazkia Beiruten zentratzen da eta utzikeriak lehertu duela aipatzen du. Horretaz gain, langileek 4 enpresaren jarrera itxia deitoratu dutela ere aipatzen du. Bestalde, Txibiteren gobernua urtebete erdigune politikora bidean dabilela ere jasotzen du azal honek. Eta azkenik erreginak betiko joateko manifestazioak egin direla azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroara datozen aldikako langile guztiei PCR probak eginen zaizkiela da. Horretaz gain, ez festetan, tabernak gauerdian itxi beharko dituztela jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroan abuztuan eta irailerako proposamen turistiko eta kulturalak prestatu direla nabarmentzen du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Etxaurin bihar autozinema egongo da futbol zelaian. 6:30 izango da ate irekiera eta 3 euro ordaindu beharko dira kotxe bakoitzeko. Gainera, jatetxe zerbitzua egongo da. 7:30 Campeones pelikula ikusteko aukera egongo da eta gauean 10:30 Alita, Ángel de Combate. Eguesibarren musiketan zikloaren barne gaur Oxido heavy metal taldea arituko da 8:00 Sarrigurengo Aran tabernan. Eta asteartean Abogados del Ritmok rock instrumentalezko kontzertua eskainiko du Sarrigurengo Enjoy tabernan.
Bukatzeko, Iruñean J.C. Lipek kontzertua emanen du abuztuaren 23an, igandearekin, Ziudadelako udako programazioaren barruan. Bertan, musika modernoko kanten bilduma eskainiko du, nagusiki Queen eta The Beatles taldeen kantekin, eta Estatu Batuetako antzerki musikaletakoekin. Andoni Arcillak zuzenduko du emanaldia, eta 8etan hasiko da. Sarrerak jada salgai daude pamplona-eskultura.eusen, eta 5 euro balio dute. J.C. Lip Andoni Arcillak sortu zuen Nafarroako Ganbera abesbatzaren barruan, eta estatuko ahoz jazz talde bakarrenetako bat bihurtu da. Kasu batzuetan taldeak jatorrizko soinuarekiko fidelak diren bertsioak egin ditu, baina beste batzuetan moldaketa originalagoen aldeko apustua egin du, jazzari keinu txikiak eginez. J.C. Lipen kontzertuetan ohikoa den bezala, errepertorioan a capella abestutako zenbait kanta ere badaude. Gainera, Iruñean ere Ziudadelan taberna eta terrazako modulu bat jarriko da 12 mai eta 58 aulkirekin, eta Baserri Berri tabernak kudeatuko du. Aste honetan abiatuko da eta urrira arte egonen da zabalik. Irekiera ordutegia astegunetan 6etatik 11etara izanen da, astelehenetatik ostegunera, eta 6etatik 12etara ostiraletan. Asteburuetan, bestalde, 11etatik 3:30etara eta 6etatik 12etara irekiko dute larun batetan. Eta 11etatik 3:30etara eta 6etatik 11etara igandetan. Ordutegi horiek aldatzen ahalko dira, beti ere bide publikoan terrazak eta ostalaritzari naiz dendei lotutako beste elementu batzuk instalatzea arautzen duen ordenantzan ezarritakoak gainditu gabe. Iruñeko udalak COVID-19 osasun krisialdiaren ostean mahai gainean jarri zuen hiriko gune publiko batzuetan ostalaritzako aldi baterako postuekin bide publikoa okupatzeko lizentzia emateko lizitazioa, atari zabalean aisialdi eta jolasguneak sortzeko eta horrela hiriko erdigunea deskongestionatzeko. Toki horietako bat Ziudadelan zegoen. Lizitaziora eskaintzarik aurkeztu ez denez, zuzenean baimenduko da udalak interesa baitu ostalaritzako gutxieneko eskaintza egon dadin. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur bero handia egingo du. Goizean eta arratsaldearen hasieran hego-haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak nabarmen igoko dira, 35-36 gradu ingurura. Arratsaldearen hasieran kostaldean brisa ibiliko da. Gero, kantauri isurialdeko barnealdean ere nabarituko da. Era horretan, kostaldean temperatura ez da hainbeste igoko. Hegoaldean aldiz, ipar-haize hori ia ez da nabarituko. Eguzkitsu egongo da. Arratsaldean bero hodeiak agertuko dira hegoaldean, baina ez da trumoi ekaitzik espero. Gauean bero egiten jarraituko du eta leku gehienetan temperatura ez da 20 gradutik jaitsiko. Bihar, ostiralaren hasieran hego-haizea ibiliko da eta temperatura oso altua izango da, baita goizaldean ere. Goiza aurrera joan ahala, kostaldean haizea mendebal ipar mendebaldera aldatu joango da. Eta horren ondorioz, kostaldeko zenbait lekutan temperatura maksimoak 13 gradu jaistea espero da, batez ere Bizkaian. Gainerako tokietan ez da aldaketa handirik espero, eta giroa sargoria izango da, aurreko egunekoa bezala. Arratsaldean, kostaldean haizea indartu egingo da nabarmen, bolada oso gogor batzuekin, eta barnealdean ere iparraldera egingo du. Goizean, eguzkia izango da jaun eta jabe. Arratsaldean, bero hodeiak ugaritu egingo dira eta zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ikus ditzagun gaurko eguneko efemerideak. 1984ko abuztuaren 6ean Domenico Modugno italiar abeslaria hil zen.
Gainera, 2 urte beranduago, 1986an, Hernan Siles Zuazo Boliviako presidentea hil zen. Horretaz gain, gaurko egunez duela 19 urte 2001an Jorge Amado Brasildar idazlea hil zen. Eta bukatzeko, 2009ko abuztuaren 6an, John Hughes estatubatuar zinema zuzendaria hil zen. Baina orain, Komisiones Obreraseko Joseba eta Leire ditugu hemen, gurekin. Kaixo, bikote. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Zuek etorri zarete pixka bat hitz egitera, ez? COVID-19ak lan merkatuan izan dituen ondorioi buruz. Eta ze iritzi duzu, zer gertatu da? Bai, generalean da pixka bat hitz egiteko ez bakarrik COVID-en ondorioetaz, baizik eta gazteen prekarietateari buruz. Pixka bat hitz egiteko lan prekarietateari buruz, ikasketen zailtasunari buruz, etxebizitza lortzeko eta aisialdiari buruz hitz egiteko. Orduan, lehen COVID-aren aurreko egoera nolakoa zen arlo hauetan? Lehenengoz, lan prekarietatea handia dago eta zegoen baita. Epietaz hitz egiten dugunean, falta handia ikusten dugu, gero baita temporalitatea handia dago, eta etxe bizitza lortzeko baita zailtasun handia dago, ze errentak handiak dira, eta gainera lan baldintzak txarrak baditugu, ezin dugu etxe bizitza duina izan, eta gero baita ikusi dugu apostu etxen nola esaten da, Geroz eta gehiago daudela, arautu behar direla? Hori, apostu etxe asko daude online eta kaleetan, eta ikusi dugu gazteentzat hori arazo bat dela, eta hori. Eta, generalean, aisialdia egiten dugun modua oso prekarioa da, ze drogak eta guzti hau oso temprano hasten gara frogatzen eta hori guztia. Eta, azkenean hori problema bat da. Orduan gazten inguruan arlo askotan daude arazoak. Bai. Eta uste duzu orain hori okerragotu, larriagotu egin dela? Apostu etxen tema hau bai. Ze orain online daudelako eta hori guztia, eta baita ere kaleetan asko ireki dira. Denain, hau arautzeko bai egin dela, ez? Zerbait azken denbora honetan, behintzat mugimendu bat sortu da hor. Bai. Leirek esaten duen bezala, sindikatutik hausnarketa sakon bat egin dugu lan merkatuari buruz eta gazteen egoerari buruz. Eta ondorio oso latzak eta oso argiak atera ditugu, ez? Osasun krisia baino lehen gazteen egoera lan mundutik begiratuz, oso txarra zen, behin-behinekotasuna eta prekarietatea
askotan gazteek pairatzen zuten, eta orain osasun krisia ondoren egoera hori gehiago biderkatu egin da. Adibidez, 25 urteetik berakoek krisia baino lehen 18% langabezia zuen, eta orain 33%, biderkatu egin da. Kontutan hartu behar dugu ere, Nafarroan gaur egun sinatzen diren kontratuetatik 40% 7 egunerako dira. 7 egunerako dira kontratu gehien sinatzen direnak, eta kontratu horiek sinatzen dute batez ere emakumeek, etorkinek eta gazteek. Gauza guzti horiek begiratuz, martxan jarri dute kanpaina bat Komisiones Obreraseko gazteek prekarietate hori zuzentzeko, eta lan merkatuak egiten dituen eragin negatiboak, gazteengan egiten dituen eragin negatiboak baita ere zuzentzeko, eta pegatina batzuk jarri izan dituzte, diptiko batzuk zabaldu izan dituzte. Hori da, nolait ere, egin behar dugun diskurtsoa eta kanpainaren markoa. Eta orduan, kanpaina honekin ze helburu nahi dituzue, lortu badituzue helburu konkretuak? Pues, pixka bat organizazioari deitzen diogu, eta guztiok lan egin behar dugu hau salatzeko. Eta pixka bat hori da. Eskakizun konkretuak badituzue, adibidez? Lan baldintzak salatu, epiak, temporalitatea eta guztia, gero aisialdia egiten dugun modua, etxe bizitza, baita ere ikasteko, egoera honekin, COVID-arekin, praktikak ezin ditugu egin, eta jende asko izan da kaltetuta honekin. Hiru neurri eskatzen diogu nolaitere Nafarroko gobernuari. Alde batetik, behin-behinekotasuna apurtzeko neurriak behar ditugu. Eta hori, inbertsio publikoarekin zuzentzen da. Kontratazioak egiten direnean, enpresariek kontratazioan egiten dituztenean, nolaitere laguntza ekonomikoak ematea, batez ere, behin-behinekotasuna apurtzen dutenei. Ez behin-behinekotasuna nolaitere indartzen dutenei. Bestetik, Leirek esan duen bezala, hezkuntzan sailak bekadunek eta praktikan ari direnei nolaitere diru laguntzak ere indartzea eta bizkortzea. Orain, guk sekulako garrantzia ematen diogu sindikatu bezala, gaztelera esaten den bezala formazion dual. Hau da, hezkuntza tokietan eta enpresetan ematen den hezkuntza hori ere indartu egin behar da, eta orain osasun krisia dela eta hori ahuldu egin da. Baina gazteendako eta bere integrazio, lan munduan integraziorako sekulako garrantzia dauka formazion dual hori, ez? Eta bestetik, beste gai batzuk, adibidez, apustu etxeak edo etxe bizitzen politika indartzeare eskatzen dugu, ez? Eta, berak esan duen bezala, gazteen antolakuntza ere bizkortu eta indartu nahi dugu. Kontutan hartu behar dugu, bakarrik Komisiones Obrerasen 1500 gazte afiliatu ditugu. 1500 gazte afiliatu ditugu. Sekulako indarra dago sindikatuan lan ikaragarri eta itzela egiteko. Eta horregatik antolakuntza eskatzen dugu, ez bakarrik gure gazteei, baizik eta baita ere gizartean dauden gazte guztiei. Eta ze ondorio izan ditzazke orain gazteaen aldeko neurri hauek ezartzeak? Ze azken finean ez, gero honek suposatzen dut arazoak arrastratuko dituela denborantzean. Guk sindikat, Komisiones Obreratik arrisku bat ikusten dugu. Merkatu bikoiztu bat sortu aldugula. Non badaude langile batzuk eskubidekin eta beste langile batzuk eskubiderik gabe. Hori gizartearentzako, baina baita ere gazteentzako
sekulako egoera negatibo bat eratzea da, eta hori ja gertatzen ari da. Badaude fabriketan, badaude lantoki askotan, eskubideak dituzten eta ez dituzten langileek elkar lan egiten dutenak, eta hori zuzendu egin behar dugu, hori ezinezkoa da. Horregatik eskatzen dugu behin-behinekotasunarekin amaitzea. Bestetik, ez dugu komentatu, baina hau ere arazo larri bat da. Askotan hitz egiten dugu emakumeek pairatzen dituzuen nolabait ere soldata ezberdintasunak, baina gazteek ere bai sekulako soldata ezberdintasunak pairatzen dituzte behin-behinekotasuna dutelako. Comisión Obrerasek egin zuen txosten baten ondorioz, ikusi egin genuen behin-behinekotasun edo kontratu temporal bat zuen gazte batek 7.000 euro gutxiago kobratzen zuela urtero beste kontratu batzuek dituztenekin konparatuz. 7.000ko bretxa hori zuzendu egin behar dugu. Zergatik, bizi kalitateari buruz ari garelako, apustu etxeak, etxe bizitzak, lan eskubideak, zer da hori? Bizitza kalitatea izatea, eta badakigu zer nolako arazoak dituzten, eta esaten dut dituzten gaur egungo gazteek independenteak izateko eta bere kabuz, bere bizitza modua nolabait ere zabaltzeko. Eta gauza guzti horiek egiten ditugu sindikatutik eskubide horiek bermatzeko. Horregatik txostenak egiten ditugu, horregatik aldarriak egiten ditugu, eta horregatik jarri egin dugu uda honetan martxan kanpaina espezifiko eta singular hau. Eta ez duzu uste agian behin-behineko kontratuak nolabait mugatuz, jende gutxiago, gazte gutxiago kontratatuko zirela eta lan merkatura sartzea zailagoa izango litzatekeela? Ez, eta bi datu, lan erreformaren ostean enpresari askok erabaki egin dute bere enpresetan kontratu temporalak egitea. Eta ez kontratu fijoak egitea, hor lan erreforma sekulako ondorio latzak eratu egin dituzte. Eta bestetik, txosten hauetan, sindikatuak egiten dituen txosten hauetan, datu bat azpimarratu izan dugu, eta da rotazioen kontua. 2005ean, bataz beste, langile batek Nafarroan sinatzen zuen 2 kontratu, bataz beste. Orain 3,2 kontratu sinatzen ditu. Hau da, lanpostuak existitzen dira, baina enpresariek etekinak handitzeko egiten ditu kontratu temporalak. Eta datu hau oso ikaratzeko modukoa. 2005ean bataz besteko langile batek 2 kontratu sinatzen zituen, eta orain 3,2. Hori, behin-behinekotasun hori ere biderkatu egin da. Eta lehen esan dudan bezala, orain sinatzen diren 140ko kontratuak 7 egunerakoak dira. Hori horrela ezin da lan merkatu bat indartu, eta ari gara hitz egiten Nafarroatik. Kontutan hartu behar dugu, Nafarroak Espainiakin konparatuz, estatu mailan konparatuz, langabezi gutxien duen erkidegoa dela. Eta hala ere, horrelako zenbaki indartsuak izanik ere, gure lan merkatua oso ahula da. Esan dudan bezala, genero ezberdintasuna ikaragarria da, gazteen arteko ezberdintasuna ere bai ikaragarria da, behin-behinekotasuna ikaragarria da, baina baita ere beste datu bat emategatik gure bataz besteko kontratu partzialak estatuko beste erkidegoekin konparatuz handiena da. Nafarroan partzialtasun handiena daukagu estatuarekin konparatuz. 1,26 daukagu. Batez ere, kontratu partzial horiek jende gazteak sinatzen dute, eta 40-64ko emakumeek sinatzen dituzte. Orduan, egoera hori guk ere deskribatu egiten dugu askotan, eta horretarako ere bai, proposamenak egiten du gauza horiek zuzentzeko. Orduan, esan dudan bezala, lanpostuak daude,
baina lan erreformaren ondorioz eta egoera ekonomikoaren ondorioz, askotan enpresariek nolabait ere kontratu temporalak edo behin-behinekoak diren kontratuak sinatzen dituzte. Hori nola zuzendu alda? Egoera ekonomikoa hobesten baldin bada, nola ez, hori zuzenduko da, uste dut, eta batez ere neurri gobernuek martxan jartzen ahal dituzten neurriekin. Guztiok badakigu Nafarroako gobernuak eta Espainiako gobernuak diru laguntzak ematen dituzte kontratuak egiten baldin badira. Hor limitazio edo mugak jartzea eskatzen dugu. Kontratu hori behinekoa baldin bada, temporala baldin bada, diru laguntza jaistea. Finkoa baldin bada, diru laguntza handitzea. Hori izan da, azken 2 hilabetetan egin ditugun gure aldarriak eta gure proposamenak. Eta erantzunik jaso izan duzu edo? Oraindik ez. Eta ze zentzutan uste duzue joango direla gauzak? Nik uste dut Nafarroa mailan eta Espainia mailan badaukagu gobernu bat nolabait ere sozialki eta aurrerakoia dela, eta nik uste dut ere adibidez ERTE komplementatzeko edo ordaintzeko neurri hori ikaragarrizko garrantzia izan du langabezia bera ez joateko, hori kaleratzeak eteteko sekulako garrantzia izan du, oinarrizkoa izan da ERTE horiek komplementatzea, eta bestetik oinarrizko bizi errenta hori ere aprobatzea, muturreko pobrezia pairatzen dutenen bizi kalitatea hobetzeko ere ikaragarrizko garrantzia dauka. Orduan, 2 oinarrizko neurri horiek oso garrantzitsuak izan dira nolabait ere giro soziala hobetzeko. Bestetik guk hemen Nafarroan, Komisiones Obreras bezala, Nafarroako gobernuarekin, UGT eta enpresariekin bestelako neurriak aprobatu ditugu. Bat azpimarratuko dut, hori ere oso garrantzitsua da. Eta da, SMI baino gutxiago kobratzen dutenek eta ERTE batean sartuta baldin badaude, nolabait ere 100 eta 150 eurokin hilabetero nolabait ere komplementatu egingo zaie soldata. Eta hori, 800 euro edo 700 euro kobratzen baldin dituzu eta hilero Nafarroako gobernuak 150 euro ematen baldin badizute, diru laguntza nabarmena da hori, ez? Hori presio sindikalaren ostean eman da, eta baita ere sozialki eta aurrerakoia den Nafarroako gobernu bat izateagatik ematen da, ez? Orduan, nik uste dut ere, lehen esan du Leirek antolakuntza oso garrantzitsua dela, gauza, 2-3 gauza horietan ikusten da, nabarmentzen da, zer nolako garrantzia dituen sindikatuak indartzu eta kementzu egiten baldin badugu lan, eta gure atzean ere bai langilegoaren sostengoa baldin badaukagu, ez? 3 neurri sozialki oso garrantzitsuak martxan jarri dira, nolabait ere bizi kalitatea hobetzeko, ez? Eta hori, nolabait ere, 2009an planteatutako krisi ateratzeko krisian eredutik ere nolabait ere kanporatzen dugu nolabait ere eredu horiek, ez? Partido Popular gobernatzen zuen momentuan bakigu zer gertatu zen, ez? Etxe kaleratzeak, pobrezia areagotu egin zen, kanporatzeak eman ziren lantokietan, eta orain bestelako politika bat egiten ari dira, ez? Orduan nik uste dut ere, momentu oso latza bizi garela, baina momentua da ezkertiarrok eta aurrerakoiok horrelako neurriak planteatzeko eta horien alde borrokatzeko, ez? Eta neurri hauek aurrera eramateko baliabideak badaude, agian ez aurrera eramateko, baina gero denboran mantentzeko, ez? Ze ezakigu krisiak noiz arte edo iraungo duen. Guk 3 negoziaketa pausuak eman ditugu. Martxoan eta apirilean negoziatu egin genuen Estatu Espainiarreko lan ministeriarekin ERTEen komplemento horiek edo ERTEen eskubide horiek ekainera eramatea, ez? Ekaineko 30-era eramatea. Ekainaren 30-ean negoziatu egin genuen berriz
irailera jutea, ez? Irailera epe hori zabaltzea. Eta orain ari gara negoziatzen abenduraino eramatea, ez? Badakigulako ERTE kontu hori sekulako garrantzia dauka adibidez ostatu batentzako, edo adibidez denda txiki batentzako, edo adibidez hile apaindegi batentzako. Badakigu behar bada Volkswagenetzako ez daukala garrantzia, bera lan egiten du Volkswagen horregatik esaten dut, baina edo TVR-ri ez dio noretere garrantzia emango, ez? Baina bai, denda txiki, ostatu txiki eta ekonomi ertainentzako sekulako garrantzia dauka erten kontu hori, ez? Horregatik ari gara abenduraino zabaltzeko negoziaketetan, ez? Noiz uste duzue pixka bat normalduko dela egoera? Pues lehendabizi COVID-en tema guzti hau, bueno, pues... Pasa behar da. Pasa behar da, eta, bueno, eta gero hitz egin behar duguna da, pues, gure aita, gure aitona, eta gure arbasoak, pues, lan egin dute eta borroka egin dute guzti honekin, eta gu ezin dugu konformatu lan egin duten honekin, eta lan gehiago egin behar dugu, eta eskubideak lortu, eta mantendu, eta guzti hau, ze bestela kenduko digute. Eta horren zuen, gazteen artean elkartzen zarete eta egiten dituzue ez dakit bilerak, ala? Hori da egin behar duguna, bai. Osa, antolatu behar dugu, behar gara, eta borrokatu. Azken finean ez, gazteen egoera izan daiteke okerren aterako den... Bai, bai. Eta etorkizunera begira baduzue ja zerbait planifikatuta, ala pentsatuta? Pues lehendabizi pentsatu dugu kanpaina honekin segi, eta, bueno, ambito gehiago sartu kanpaina honetan, ez bakarrik lan baldintzak, ze kanpaina hau lan baldintzeak salatzen ditu, baina, bueno, pixka bat egin nahi duguna da, pues, segi kanpaina honekin eta salatu, pues, gazteak kezkatzen dituen beste problematika. Gauza gehiago, bai. Orduan, momentuz, asmoa da hori ez, jendea, gazteen kasu honetan implikazioa edo bilatzea. Bai. Eta gero erabaki zer egin daitekeen zuen eskakizunak entzuteko. Bai. Ez dakit, zerbait gehiago... Leloa, kanpainaren leloa. Bale. Kanpainaren leloa zure eskubideak ez dutu da leloa. Eta ez dakit, horrela bukatzeko ja, zerbait faltatu izan zaigun esateko, ala mezuren bat bidali nahiko zenuketen? Bueno, lehre gero itxengo du baiz, baina, adi egotea gazteek egin behar dugun kanpaina honi, oso kanpaina polita egin dute Komisio Segurazeko gazteek, 1000 pegatina egin dituzte lehenengo txanpa batean, gero beste 1000 pegatina egingo dituzte, eta gero baita ere diptikoak egingo dituzte nolait ere egoera esplikatuz eta aldarrikapenak nolait ere hor azpimarratuz, ez? Kanpaina oso polita egin dute eta lehen zuk galdetu egin duzu, gazteok atolatzen zarete, biltzen zarete, bai, bitu hor Komisio Segurazeko gazte hauek antolatu egin dira, bere elkarte propio eta dinamika propioa egin dute, eta bere kanpaina propioa egin dute, beraiek bakarrik bere kabuz gainera, nolait ere imaginatu egin dute kanpaina hau, eta martxan jarri dute beraiek, ez? Gainera, kanpaina hau bizia da, ze menu baten forma dauka, eta platerak bezala, lan baldintzak salatzen ditugu.
Orduan norbaitek interesa izango balu, ez? Zuekin harremanetan jartzen. Bai, ideia da, maietan ustea eta hori, eta jendea ikusi aldezake. Bereziki gazteek, ez? Bai, Konturatzeko. bai. Ba, eskerrik asko, bikote etortzeagatik eta honen berri emateagatik. Eta egongo gara, harremanetan. Mila esker. Mila esker zuei beti bezala. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Kaixo, Iker, zer modu zaude? Kaixo, zer moduz? Ongi. Akelarre filmarekin, ez, ibili zara lanean, eta suposatzen dut oraindik ere horretan ibiliko zarela? Bai, ni ekoizlea naiz, filmaren ekoizlea, beste kilo batekin, Koldo Zuazuarekin, biok egin dugu bizkandu ditu filma hau hasieratik, Pablo Agutaren filme hau, eta bai, orain, filma bukatuta dago, eta oso pozik gaude, nola geratu den. Eta orain nahi gara prestatzen promozioa eta estreinaldian begiratzen behar dugun mugimendu guztiak eta aktibitate guztiak. Eta zenbat denbora egon zarete pelikula hau grabatzen? Gu lehenengo aldiz ikusi genuen zuzendari hau, Pablo Agüero, uste dut 2017an. Eta, kontatu zigun akelarreri buruz, beste titulu zeukan orduan, eta erakutsi zigun ere gidoia, lehenengo bertsioa. Eta, niri asko gustatu zitzaidan, nire interesan eukan gai honi buruz, eta orduan kolorik egin genuen, eta, erabaki genuen finantzaketa eta bide guztien bila aztea, ez. Eta zer deitu zizun atentzioa edo zergatik gustatu zitzaizun proiektua? Niri sorginen eta sorginen eiza la caza de brujas gai hau asko interesatzen zen. Ni ja irakurritan eukanen Pierre de Langreden liburua eta beste liburu batzuk, eta gai historiko orokorrean gustatzen zaizkit, baina gai hau Euskal Herriaren gai oso lotutako gai bat den, niri asko gustatzen zitzaidan ideia, eta Loren proposta ere bai interesgarria edo ezberdina iruditzen zitzaidan, eta animatu nintzen. Orduan berez, Akelarre pelikula, historian oinarrituta dago, ez? Sorgin eiza horretan, oinarri historiko bat du. Bai, oinarri historiko bat dauka, eta ere bai, liburu batean, Pierre de Lancre epaile hau, frantziatik Bordeletatik etorritako epaile hau, liburu bat idatzi zuen, Tratado de Malos Ángeles y Demonios deitzen zena, eta han kontatu zuen, Lapurdin egon zen 6 hilabete edo hori buruz kontatu zuen bere esperientziak eta sorginen deklarazioak, bere imaginario guztia, eta oso harrigarria liburu honek zeren, gauza oso surrealistak kontatzen. Adibidez, bururatzen zaizu baten bat?
Barkatu? Bai, adibidez, ze gauza surrealista kontatzen du. Bueno, kontatzen zuen, akelarreri buruz edo sorginak egiten zuten bestei buruz kontatzen zuen gauza oso harrigarriak, ez? Denetarik, eta ikusten zen liburuan, beran direna hori sinesten zuela. Sorginak egan egiten zutela, eta deaduarekin pareatzen zutela, oso surrealistak eta realiak, baina ikusten zen liburuan bera dena hori sinesten zuela, eta azkenean gure filma da zuzendariak egiten duen beste interpretazio bat, azkenean da imaginario hau epaiaren buruan edo momentu horretako sozietatearen buruan zegoen imaginarioa zen, eta sorginei nolabait dena hori, imaginario hori, ez dakit nola esan, trasladatu zutela, ez? Azkenean deklarazio horiek ziren forzatuak, esaterako. Eta grabatzeko orduan, zer izan da komplikatuena edo arazo gehien suposatu dituena? Grabaketan? Bai. Grabaketan, beti daude arazoa grabaketa batean, eta honetan pelikula nahiko handia zen, ez? Lokalizazio ezberdinak, egon ziren ere bai egun figurazio askorekin, igual berreun pertsonarekin, lagako hondartzan, adibidez, egon ginen, eta dena hori antolatzeko, nahiko zaila egin zen, ez? Baina igual, proiektu honetan zailena izan da, zein neska, ez direla profesionalak, aurkitu genuen casting bate buruz, eta, bilaketa hori oso zaila izan da, zeren igual 800 edo 900 neska ikusi ditugu, eta igual egon ginen urte bat edo, da ikusten eta sare sozialetan hartzen, ari ginen labiatzen, guzti hori. Txabe Atxa eta Flor González egin dute lan hau, eta nire ustez oso lan ona eta gogorra izan da. Aipatu duzu emaitzarekin pozik gelditu zaretela, ez? Bai. Azkenean, ni neukan filmeari baino lehen neukan ideia eta orain filmean dagona oso ezberdina da ere, bai? Zer, prozesuan aldaketak, eta zuzendaria ere bai da oso, gustatzen zaio improvisatzea, eta gero montaian aldaketak egitea, eta asko grabatzea, improvisazio asko, eta gero zatitxo txikiak hartzen ditu, eta azkenean filma ezberdina da. Gidoian zerbait zen eta hori nahiko ezberdina, ez? Baina gustatu zaizkit, aldaketa gustatu zaizkit. Eta gainera zinemaldian, ez, egongo da pelikula, sekzio ofizialean, horrek zuei zer suposatzen dizue? Oso pozik gaude, zeren, nahiko berezia da, ez? Nahiko zaila da han egotea, zail ofizialan eta kompetizioak, ez? Eta, filmarako oso garrantzitsua ere bai, zeren, nabarmentzen du filma estatuan zenar eta ere bai munduan zehar. Gero, urte honetan dago beste fikziorik, Espainiatik datorren fikziorik ez dago, bakarrik dago beste dokumentala bat, Antonio Méndez Esparzanen beste dokumental bat, baina dago beste filme espainolarik, euskaldunerik, ez? Eta guretzat hori, dut, nahiko garrantzitsua, eta gero nola
zinemaldia urte honetan, badira beste film batzuk Canetzen egongo ziren filmak, Donostira joango direla azkenean, eta oraindik ez dira denak aurkeztu, egongo diren filma guztiak aurkeztu, baina ja aurkeztu dute batzuk, eta badira zuzendari oso interesgarriak eta oso onak, oso ospetsuak. Eta gian, suposatzen dizue, ez dakit presio gehiago bezala, ez? Ze jende gehiagoren gana helduko da azkenean pelikula eta ea gustatuko zaien edo ze kritika jasoko dituen? Bai, zinemaldi batean ateratzen zarenean eta, batez ere Donostiko zinemaldian etxean, beti irekitzen dutzu zure filma, jende guztiari eta, egia da, kritikak edo publikoaren erantzuna ezberdina izango dena, batzuei gustatuko zaizkio, beste batzuei eta hori da polita ere bai niretzat. Eta hemen, eta etxean estreinaldea egitea, uste gauza polita dela ere bai, ez? Zuzendaria ez, baina beste guztiok hemengoa gara, eta dute, poz handia moten digula ez guztioi, hemen lehenengo estreinaldia egitea, eta Donostin egotea, eta festarik eta egite egungo dugun edo ez. Ja, egoera dela eta zuzendariakin. Bukarekin, baina ospatuko dugu modu batez edo beste ez. Eta ze ikusleri uste duzu gustatuko zaiola? Norentzat dago gutxi gora bera pentsatuta edo egin da pelikula hau? Normalean, pelikula historikoak helduei edo ez dakit 50 urtetatik gora gustatzen zaie, baina filma honek badauka uste dut gazteentzako interes handia ere bai. Protagonistak 6 neska dira, 20 urteko neskak, eta filme guztia beraren begietan dago pixka bat kontatuta, ez? Orduan, nik uste dut ere Euskal Herriko gazteei asko gustatuko zaiela. Gaztei egokorrean, baina batez ere Euskal Herriko gazteei. Ere bai, filmearen parte handia euskeraz dago grabatuta ere bai. Batez ere neska hauek sorginak hitz egiten dutenean, euskeraz hitz egiten dute. Eta filmea nahiko, ez dakit, thriller motako bezala erritmo bat dauka, eta estena oso politak, oso handiak ere bai, orduan nire ustez gazteei gustatuko zaio. Eta ez duzu uste, agian, Euskal Herrian ezagunagoa izan da, gaia ere, kritikoagoak ere izango garela, ez? Nola kontatzen den, ze azkenean ez da hain ez ezaguna gure artean. Bai, hori ziurazki horrela izango da. Gidoia eta muntaiaren bertsoak jendeari lagunei edo, nirekin egiten duten beste pertsonekin, pertsonei erakutsi dio, eta bakoitza dauka bera kontatuko zuen historioa, edo bertsioa. Beti gai oso ezaguna den, bakoitzak egingo zuen ez dakit, gehiago neskekin edo gehiago gai honi buruz, edo ez dakit zer, edo nagoa edo ez, orduan egia da bakoitzak badauka bere buruan sorginei buruz historio bat, eta narrazio bat, eta ikutsiko duena pantailan akelarrekin beste historia bat izan behar da, hori, ziur. Berdina izan behar da, orduan dute jendea, joan behar dela aritutara, irekiak, irekiarekin. Eta uste duzu, gaiak, pelikulak nolabait ere izan dezakela agian gaurkotasun pixka bat, ezakit adibidez, emakumeen begiradaren aldetik eta? Bai, ni ustez, hori zuzendariak beti esaten du, ez? Filmearen begirada oso aktuala da.
eta garkotasunan egiten da interpretazio asko, eta bai, filmea batez ere nesken begirada eramaten du, azkenean, eta bai badago lektura edo interpretazio asko egiten aldugunak gaur egunekin lotutzeko, lotzeko filmaren mezua edo filmaren ideiak edo Orduan pixka bat ere pentsarazten dizu, esan dezakegu. Bai, horrelago gina, mezuak edo, batez ere galderak mailaren gainean jartzeko eta nire gustatzen zaidan zinea beti pentsarazten du eta nien gustatuko litzaidake akelarre ere bai funtzio hori edo galderak botatzea edo ideiak botatzea edo eztabaidak erakartzea, gustatuko litzaidake. Hori bai gure gutxienez. Eta orain, zinemaldian eta gero, noiz dalko da ikusi zinema aretoetan, normaletan? Urriak bian. Zinemaldia eta bi astetan estrenatuko da, zine aretoetan Euskal Herri guztian eta estatu guztian, urriak bian. Espero dugu egoera pixkat normala izatea, zinema aretoetan. Ze ikusita ezin dugula jakin? Film interesgarriak daudenean, uste dut jendea jango dela zine aretoetara, Aforoa txikiagoa da, baina, zine aretoak nire ustez leku oso seguruak dira. Tabernak eta jatetxak nire asko seguruago, eta denbora pasatzeko lagunekin eta hori, nire gustatzen zaitetik zinetara joatek. Ez dakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun esan gabe, edo zerbait gehitu nahiko zenuken, ala besterik gabe jendea animatu ez, pelikula ikustera? Bakarrik hori, nire ustez pelikula oso berria dela, ikuspuntu berri bat sorginen historiari buruz, Euskal Herriko gai oso gogorra dela, eta filma, hemen asko gustatuko duelka, eta bai animatzen dut, zine aretoetara joatera, eta errekuperatzeko ohitura hori, eta gozatzeko ere bai, Eskerrik asko, Iker gurekin hitz egiteagatik, eta joan barko gara ikustera. Vale, venga, posten naiz. Horrengo arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
Sordin